Agenda 30 proposatuta, ikasturte bakoitzean ingurumenarekin loturiko gai desberdin baten diagnostikoa egin eta honen ekintza plan bat diseinatu ohi da. Eta aurten 15. garapen jasangarrirako helburua izan da gaia. Basoak eta hauen biodibertsitatea. Sentsibilizazio ekintzen helburua eta egin beharrekoak diseinatu ahal izateko gure ikasleen diagnostikoa egin da. Zein da zuhaitz eta landarekiko duen jarrera? Zein da basoekin dugun harremana? Nolakoa da inguruko zuhaitz eta basoen inguruan dugun ezagutza? Lotzen alda hau biodibertsitatearen zaintzarekin? Nola baloratzen dugu gaiaren inguruan egiten dena? Etapa ezberdinetako ikaslei diagnostikoa eginez, gabeziak identifikatu eta eskola agenda 30koei proposamenak helarazi dizkiegu. Ekintzak diseinatzerakoan lagungarriak izan daitezkelakoan. Azken batean, estatistikari buruz ikasitakoa aplikatu nahi izan dugu. Egin beharreko diagnostikoa kontuan harturik, Zumaiaren ikastetxeko ikasleek erantzuteko galdetegi bat egin da. Datuen antolaketa eta grafikoen sarrera ematen dituen erraztasunak kontuan harturik, LH5, TLH6 eta DBH-ko ikasle guztiek Google inprimakien bidez egin dute galdeketa. LH1, LH2 eta LH3 eta LH4ko ikasleen aplikazioa erabiltzeko orduan izan ditzaketen zailtasunak kontuan izanik, galdera erantzun txantxilloi baten bidez egin da tutoretza. Datu hauek Excel koadro baten kopiatu dira estatistika eta grafiko ateratzeko. Lortutako emaitza guztiak ezin dira bideo batean laburtu, baina hemen dituzue ondorio garrantzitsuenak. Gehienei landareak gustatzen zaizkiela esan edota asko gustatzen zaizkiela esan arren eta etxean dituzten arren, ez dakite zein landare mota den edota landarearen jatorria. Ikasleek basoekin duten harremanari dagokionez, ikasle gehienak hilabetean behin edo gutxiagotan joaten dira basora. Ondorioz, esan dezakegu oso apala dela gure ezagutza. Izan ere, Zumaiatik 10 kilometrotara Pagoeta basora dugu eta LH-ko ikasleen herenak ez du Pagoeta ingurua ezagutza. Zuhaitzen ezagutzari dagokionez, Pime eta Pagoak dira ikasleek ezagutzen dituzten zuhaitz mota bakarra. Beste zuhaitz motak berriz ez dira oso ezagunak ikasleen artean. Ondorioak aztertu ondoren, argi geratu da lanketa ekimen bat egiteko beharra dagoela eta hainbat proposamen burutu dira. Hasteko zuhaitzen identifikazioarekin hasiko gara. HH eta LH lehen ziklokoak baso magikoa sentitzeko ekimenak burutu da. Eta LH bigarren ziklokoak hostoen bilduma eginez zuhaitzen izendatuz eta identifikatuz aritu dira. Azkenik, DBH-koak Zumaia guztian zehar dauden zuhaitzen eta hostoen argazkiak mapa interaktibo batean itsatsi dituzte. Proposamen hauek burutu dira. Ikastetxeak antolatutako txangoak ere proposatu ditugu. Euskal Herriko basoak eta bertako biodibertsitatea ezagutu eta baloratzeko. Sentsibilizazio jarduerak ere proposatu genituen. Basodainekin hitzaldiak, inguruko basoetako zaburraren argazkiak eta bar. Eta azkenik beste bideia. Alde batetik basora joateko faltari irtenbidea emateko ikastolaz kanpoko jarduerak egitea proposatzen dugu. Adibidez, lehiaketak, argazki lehiaketak eta bar. Eta bestetik landareak identifikatzeko aplikazioak ezagutzera eman daitezke. Azken batean, Zerbait egiteko beharra badela, Estatistikoki frogatu dugu. Ezta?